Kimika teorikoa azkenean fisika kuantikan edo mekanika kuantikoan oinarritzen den zerbait da, eta kuantikaren bitartez lortu da molekulak adieraztea edo representatzea. Guk ekuazio baten bitartez molekula bat simulatu dezakegu, azkenean esan daiteke errealitatea ordenagailuen bitartez modelizatu dezakegula. Horregatik, simulazioak oso erabilgarriak dira, detaile handian atomoak nolabait eta molekulak ikusi ditzakegulako. Superkonputazioa gaur egun beste ikerketa arlo bat da, eta munduan zehar superordenagailu asko daude. Orduan, guk superordenagailu horiek erabiltzen ditugu, eta horrek ahalbideratu digu gure simulazioak errealitatetik geroz eta hurbilago egotea. Gure perfila, printzipioz fisikariak, kimikariak, batez ere dira interes gehien izan dezaketenak master honetan, eta beraien formakuntzagatik masterretik hurbilago egon daitezenak. Baina gaur egun konputazioa zabalagoa dago, orduan biokimikariak, inkluso informatikariak ere, uste dut onartuak izan daitezkeela holako master batean. Kimika fisikoak prozesu asko azaltzen ditu, eta kimika fisikaren barnean teoriak edo modelizazio kuantikoak oso maila atomiko molekular batean azaltzen dizkizu zergatik gertatu daitezkeen gauzak. Orduan, holako jakin-mina daukan jendeak edo ikertzaileak jarraitu dezakete gure masterra. Azkenen, gradun erakusten zeguna da gauza oso simple bat, eta masterrak egiten duna da asko sakondu kimika teoriko konputazionalan mundun. Eta azkenen beste mundu berri bada, beste kimika bat bezala da. Daude gai pila bat, inoiz pentsatu etzen ditunak pentsatuko, eta azkenen master honekin egiten dezuna da kimika kuantikoko mundun dauden ahalik eta gauza gehienak ikutu, praktikan bidez edo gauza berri asko ikasten dira. Masterra oso espezifikoa da. Orduan, argi eduki behar duzu kimika kuantikoa edo kimika teorikoa gustatzen zaizula. Kimikaz aparte nire fisika asko gustatzen zait, eta ikusi nun master honekin biak neuzkala uztartzea, eta horregatik apuntatu nintzen master honetan. Bi berezitasun dauzkala esango nuke. Lehenengoa bi urtetakoa dela, eta bigarrena interunibertsitarioa dela. Espainia mailako 17 unibertsitate sartuta daude, eta ez bakarrik espainolak, gero Europako beste, ez dakit, 20-ren bat badaude. Orduan, gure lehenengo urtea, ikasketak edo kurtsoak intentsiboak izaten dira Espainiako hiri batean, urtez urte aldatzen doa hiri hori, eta bigarren urtean berriz ere beste kurtso intentsibo batzuk egiten dira Europako herrialde batean. Orduan, alde hortatik, nire duten zait master berezia dela, zeren kursoak intentsiboak dira, bi urtetakoa da, eta kurso hauek izango dira Espainiako hiriburu batean lehenengo urtean, eta Europako beste hiriburu batean bigarren urtean. Aurkitu nintzen bi urteko master batekin, lan inbarko zen master batekin, baina polita iruditu zitzaidan ze Espainian eta Europan bidaiatu nun kriston bila eta jende berria ezagutu nun. Ni egon nintzen lehenengo Madrilen, eta gero nintzen Peruian, Italian. Gaur egun ikerketan oinarrituta dago, egia da ere enpresa munduan simulazioak gero eta gehiago erabiltzen direla. Badauzkagu nanogune, biomagune, energigune bezalako ikerketa zentroak, eta hor gure perfila daukan jendea eskatzen dute gaur egun ere ikerketa egiten jarraitzeko. Masterreko bigarren urtean kontratatu ziaten Polimat Fundazioan doktoradutza egiteko. Orduan, bigarren urtean masterran hain nintzen doktoradutza egiten eta masterra amaitzen. Nire helburua doktoradutza egitea zen eta lortu dut. Nik argi neukana da irakasle izan nahi nula, eta master honekin eta taldeak eman diten aukerakin doktoradutzan bidez, eta gero zure meritu propioekin izan zaitezke unibertsitateko irakasle, eta hori danez nire helburua azkenen masterrak eta doktoradutzak asko ahalbidetzen didate nik nahi neten helburu horta iristea.